Eta uste dudala askotan kontzientzia hori falta zaigulako, ez? Mundu digital horretan dagon guzti horren aurrean formakuntzarik gabe eta desarrolloan edo garatzen ari den zerebro bat, gorputz bat, aurrera doan momentu horretan justu irekitzen diozu ikaragarrizko atea. Nerabeen garrasia, osasun mentala zaintzeko podcasta. Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Ongizate digitala, bost pilareak. Ongi etorri beste behin gurera eta gaur ongizate digitala landuko dugu, ez da Maitane? Bai, erabat. Eta hemen bada hasieran pixka jendea lasaitzeko, ze erruduntasun asko sentitzen dugu, egonezin handi bada, eta pentsatu behar dugu gai guzti honetan, ez, ez daukagula aingura kognitiborik, ez? Ez daukagu adibide hori eramaten gaituenik, ez, sostengu bat eukitzea gai hau lantzerakoan. Gu izango gea hemendik denbora batera, ez, aingura kognitibo hori egingo duna. Orduan, ze hemen frustrazioa, momentu txarra pasatu ditzazkegu, eta da konturatzeko guk ez dugu jaso orain arte, ez, mugikorraren erabilera zein izan behar duen, eta hemendik aurrera izango da aingura hori. Hori da, askotan guk izandako heziketa horrek jokatzen du aingura modura, ez? Gure txikiak hezitzerako orduan, nolabait puntu bat jarriko du erdigunean eta horren inguruan mugituko gara. Eta aingura hori ez dugun neurrian, nora ezean sentitzen gara, ez da? Eta hortxe dator, saiakera huts egite dinamika guzti horiek eta frustrazio handi horiek. Bai, orain gu bilakatu behar gara pixka bat aingura, ez? Beraz, ondo esan duzun bezala kulpa sentimendu hori ez du tokirik, bai ordea erantzukizuna, ez? Erantzuteko behar hori eta aingura hori ahal bezain sendoena eraikitzeko beharra. Izan ere zuk esan duzun bezalaxe gure txikiek hori hartuko dute hizpide, ez? Bere txikien heziketan. Eta horretan Maitane, lehenengo pilaretako bat izango litzateke adinaren garrantzia, ez da? Eta hau funtsezkoa da, arrazoi desberdinengatik, ez? Gainetik jorratuko ditugu, baino bat neurologian egongo litzateke, ez da? Badakigu nerabeen aparatu emozionala naturalki momentu horretan, ezaugarri berezi batzu dituztela, sinfonia neuronal horren batuta akunbexak duelako, ez da? Eta beraz, nerabe oro naturalki oso impultsibitate handian, jardungo du, bere ekintzen epe ertain eta luzeko ondorioak aurreikusteko lanak izango ditu. Esan bezala, arriskuak aurreikusteko zailtasun handiak izango ditu eta sariak lehenetsiko ditu eta baita ere, gauza plazer sortzaileen aurrean, ez, nahikoa da esateko, zailtasun handiak izango ditu. Beraz, ezaugarri horiek ditun, aparatu emozional batek nekez egingo du erabilera arduratsu bat, horrelako tresna potente batena. Eta ondorioz, beharko dugu izan adin bat eta adinak ekartzen duen esperientzia bat, garapen osasuntsu bat emateko aparatu emozionalena eta gaitasunak izateko, aplikazio guzti hauek kontrolatzeko. Eta hori horrela den neurrian baita ere, Maitane, beste arrazoi bat ere badugu, ez da? Claro, eske horrek gehituko diogu, zuk esan duzun guztia, gehi pentsatu nerabe bat momentu hori dala guk gure balore, autoestima eta identitatea sortzen ari gean momenturik garrantzitsuena. Beste bizitzako etapa batzuetan, ez, ez da hainbeste, baina momentu honetan bai, orduan, justuki, ez, adina garrantzia dauka, etapa honetan beraientzako bestek zer esango duten, taldea hain garrantzitsua da, kontuz ze horrek eragin handia izan dezake beraien nortasun propioa sortzerakoan, eta honek badakigu gero ze ondorio ekarri ditzazken. Bai, bai, azkenean, bere identitatea, autoestimu eta balore eraikiera sutsu baten murgilduta daude, eta horrelako ekintza ez zibikoak horren beste kontsumitzeak ekartzen du alde batetik guzti hauek utxaltzea, eta bestetik errepikatzeko joera handi bat ematea, ze zer bilatzen du nerabe batek modu naturalean, onartua izatea taldean, saritua izatea, eta eduki hauek zoritxarrez neurri handi baten sarean sarituta daude. Bai, eta normaltasunean ikusten duten zerbait da, orduan beraientzako normala bezala bihurtzen da normala ez danean. Halaxe da, halaxe da. Eta bestetik, bestelako arriskuak, ez? Datozenak, adibidez, jakin behar dugu, A E P D-ak, dioen bezalaxe, azkenengo informean, pornografiarekiko lehenengo kontaktua 8 urteetara jaitsi da, eta ez da bilaketa intentzional bat izan, baizik eta industria pornografikoak aurkitu ditu erabiltzaile hauek, eta nola dakigu hori? Lehenengo kontaktuak pop-ups eta banners erotikoen bitartez etorri delako. Ez dugu gehiago sakonduko horretan, baina, nik uste dut, denok dakigula pixkat nolako ondorioak izan ditzaken, guzti horrek, eta era berean, nolabait naturalki dauden, arriskuak, ez? Ziberjazarpena adibidez. Hemen hausnarketa bat, ez? Plazaratze aldera, ez? Pentsatu nork izango dituen, aukera gehiago ziberjazarpen bat egiteko, ez? Bere impultsibitate handi hori duen pertsona batek, zenak ez da zailtasun handiak ditun bere ekintzen epe ertain eta luzeko ondorioak aurreikusteko, alegia ziberjazarpen honen ondorioak bai legez legebideen egon daitezkenak, baina baita ere emozionalki, psikologikoki egon daitezkenak, Edo pertsona heldu bat, ez, zenak badakizkin, ez, ze ondorio posible egon daitezkeen ekintza horren atzean, bai legalak, bai moralak, bai psikoemozionalak, eta era berean hausnartu dezagun ekintza honen ondorioak nork kudeatuko dituen hobeto. Bere identitatea, autoestima eta baloreak sendo eraikiak dituen pertsona batek, edo sumendi emozional baten pertsona batek. Bai, ezingo du ondo erabili eta esango genuken mina egiteko gaitasun gehiago izango ditu, eta ez da hori bakarrik, eske jasotzerakoan ere kapazitate gutxiago du hori jasotzeko. Ez daukagu ikusi beharrik sare sozialak helduen artean zenbateko, ez, indarkeria erabiltzen dan hor, eta supuestamente gu ja bagaude, ez, gaituta hori jasotzeko, eta mingarria egiten da. Ba, imaginatu hori oraindikan ere eraikiera horretan dagonean. Orduan horregatik dator beste faktore hau. Osasun mentalean dauden arazo ikaragarriak. Orain arte ez dira egon gaur egun ditugun datu guzti hauek, ez? Orduan, kontutan eduki beharra daukagu, badaukagu beste, ez, bideo podcast oso bat honi buruz hitz egiten duguna, ez gea sartuko datu konkretuetara, baina eragin zuzena dauka adinaren atzerapen honetan zergatik ez daudelako prest oraindikan ere guzti hori erabili eta jasotzeko. Halaxe da. Beste, hau, zuk aipatutako atal horretan xehe-xehe ikusten ditugu datuak, dena den liburuan daude, are eta xehe hau azalduta guztiak, baino garbi dago zenbat eta goiztiarrago izan mugikorrak, ondorioak latzagoak direla, ezta? Eta bukatzeko pilare honekin azkenean jakin behar dugu edo hausnartu behar dugu ez diola behar bati erantzuten, ezta? Gaur egun nik uste dut, hau betez esan daitekela, produktu hauek ez direla egokiak nerabezaroan garapen osasuntsu bat izateko. Baino Ia, desosantsuak izateko, bai. Eta, bueno, honekin, esan nahi genukena da, variable oso garrantzitsua dela adina, baina adina atzeratzeatikan ez duela harreman osasuntsu bat ekarriko, eta hortan funtsezkoa da heziketa holistiko bat ematea. Ez da, Maitane? Bai, hori oso garrantzitsua da, ze atzeratzea ondo dago, baino bitartean, ez, atzeratze hortan gaitasunak eman behar dizkiogu. Gaitasun digitalak, baina baita ere gaitasun emozionalak, ez? Konturatzea zer dan gailu hau, zer dagon, ez? Ze teknika psikologiko eta teknologikoak daude beraien atzean, nola geran erabiliak, eta guzti horren aurrean gero ze erantzun mota eman, ez? Baino jakin egin beharra daukate informazio falta hori guztia eman egin behar zaie, ez? Eta pantailen volantean jarri aurretik. Alegia, hau guztia emateko ez dute zertan mugikorra izan behar. Gehiago esango nuke, guzti hau eman behar da mugikorra eman baino lehen, ez Bai, informazio guzti hori jaso, ez? Eta ja prozesatzeko gai direnean, orduan ja erabilera ikusiko dugu, baino da jasotze hori, eta orduan hau falta zaigu, eta alderdi hortan ere emozionala, ez? Azkenen, esan duguna, berez, neuronalki hazten doan gizaki bada, emozionalki ikutu edo errex ikutzekoa dana, sorkuntza hortan dagoena, orduan hor geroz eta gaitasun eta erraminta gehiago eman bere sorkuntza horretan, erabilera gero hori ere ez, hobea izango du. Baina egiten badegu atzeratu bakarrik eta gaitasun guzti horiek landu gabe, erabilera nahiz eta atzeratuta hobeagoa izan, ez da guztiz ona izango. Momentua iritsiko da, baina Erabat, bai. Gauza guztia bezala, momentua momentukoa, ez da. Eta horrekin jarraiki, ez? Zergatik den horren garrantzitsua, ez? Adina atzeratzea eta izaera edo hezkuntza heziketa holistiko hori ematea, ez delako, edonolako tresna bat, ez? Da tresna izaera oso zuzen bat edo zehaztuta duen, tresna bat delako. Alegia, azkenengo hamarkadan, auzia jarri dugu ondo edo gaizki erabili horretan, eta ez da zilegizko auzia, ez da teknologia neutro bat. Hori egiteak ekartzen duena da, aplikazio askoren, benetako izaera hutsa aldu eta erabiltzailearengan utzi ardura osoa. Eta esan bezala, ez da teknologia neutro bat, ez gara ari bizikleta bat nola ibiltzen irakasten, baizik eta egiten ari garena da, benetan, pertsona batei laguntzen, gaitasunak eratu ditzan zerbait oso adiktiboarekin harreman osasuntsu bat Hori da, beti ze desberdintasuna dan hori ja, eta, Bai, no? eta gaitasun horiek ez dituen neurrian, ez du kontrolatuko, baizik eta kontrolatua izango da, eta ondorioz, ondorioak pairatuko ditu, izan osasun mental arazoak, ziberjazarpena, atentzio gaitasun gabezia, eta abar luze bat, ezta. Beraz, abiapuntuak garbi utzita, beharko genuke legislazio koherente bat eta aplikazio seguragoak, ezta. Erabat. Eta ja, hortaz gain bidelagunak, ez? Guretzako hauek dira pilare garrantzitsuenak, ez? Bidelagunak hau kolektiboki erantzuten laguntzen diena eta baita ere ez uzten, esango genuke norbanakoan, orain esan duzun bezala, ez, ardura guztia, eta gu helduak ere esanez, jo, gai guzti honetan gu nun gaude, ez? Nun egon gera, ze hartu dugu eta hemendikan aurrera ze erantzun eman nahi dugu. Orduan, bidelagunak behar dituzte. Hori da, eta hain zuzen hortara goaz. Gaurko bi gonbidatuekin hortaz mintzatuko gara. Bidelagun izatearen beharraz. Elkarrizketa. Bidelagunaz hitz egin dugu eta bidelagun bezala hemen ditugu bi ama Altxaburuko partaidek, eskerrik asko bidelagun lanak egiteagatikan, eta gaur, bueno, elkarrizketatxo bat hitz egingo dugu, ba, pixka bat gure nerabeen garrasiaz. Gaia kokatzen hasteko, ez? Nahiko genuke jakin nola izan zian lehenengo pausuak Altxaburu talde bezala, ez? Zuen udalerritan, ba, Tolosan eta Urretxun, bai? Zer sentitu zenuten hasiera horretan eta batez ere zergatik mugimendu guzti hau? Ba, gu Urretxu Zumarragan, printzipioz guraso batzuk, bueno, elkarri hizketan hasi ginen gure inguruan ikusten gendulako gure inguruko gurasoek, ba, seme-alaba zaharxoagoak zeuzkatenek, ba, mugikorra erosten hasten zirela, batez ere ondokoek bazutelako eta azkena geldituko ote ziren beldurragatik. Eta guk ez genduen hori nahi, ez genduen arrazoi horregatik erosi behar izatea nahi, ez? Orduan, elkartzen hasi ginen, eta Zarauzko taldea martxan zegoela jakin gendun, eta haien bidez hitzaldi bat antolatu gendun, eta bueno, ba, jendea biltzen hasi ginen, ba, lan hortan hasteko, ez? Horretan hasteko, bai. Oso ondo. Bai. Ba, gu hasi ginen gutxi gora bera arrazoi berdinengatik, batez ere baita ere gehituko nuke indarrak batzeko intentzioarekin. Tolosan 2021-22 ikasturtean hasi ginen, eta, bueno, ba hori, indarrak batze hortan, intentzioa zan, ba, hiru eskolak elkarrekin aurrera jo. Hasieran mugikorranen inguruko hausnarketaren gaiari heldu genion, baina gero ja baita ere zentratu ginen hezkuntza eta teknologian. Mugikorraren atzeratze horretan, ze zergati nabarmenduko zenituzkete? Zergatik atzeratu mugikorra? Bueno, ba, alde batetik nik kontraesan handi bat ikusten dut, ez, gaur egun. Nahi ditugulako gure umeak, geroz eta kontrolatuago eduki, ez, gure bizitza normalean babesten ditugu, bueno, komentatzen da, ustez, behar baino gehiago, ez, egunerokoan, bakarrik bidaltzeko edozein tokitara, eta gero aldi berean, nahi diogu eman gailu bat, smartphone kasu honetan, mundu zabalera irekitzen dituena, eta munduko arrisku guztiak bertan daudenean, ez? Eta esaten duzu, ba, ez dauka zentzu handirik, ez? Eta uste dudala askotan kontzientzia hori falta zaigulako, ez? Mundu digital horretan dagoen guzti horren aurrean, formakuntzarik gabe eta desarrolloan edo garatzen ari den, ba, zerebro bat, gorputz bat, aurrera doan momentu horretan justu irekitzen diozu ikaragarrizko atea. Bai, Miren, justu hori galdetu nahi nizun, mediku bezala ikusten duzu zer nolako eragina izan dezaken guzti honek osasunean? Ba bai, bueno, badaude eragin fisiko esango genduke edo, ba, bistarako, osea, nahiko nabarmenak direnak, baino batez ere iruditzen zait, garatzen ari den garun batean, horrelako, ba, sare sozialak, horrelako, dauzkan arrisku horiek garun hortan daukan, eragina, ez? Eta bestalde batetik, batez ere orain gaur egun, 0-1 urteko ume asko ikusten ditugu, pantailari begira, eta ez dakit, zatik hori gure haurrak adibidez hori ez dute pasa hainbeste denbora, ez dakit haur horiek, hemendik, 10 urtetara nola egongo diren, orduan ikusiko dugu. ez, Ze ondorio egongo diren. Bai, bai. Horrela. Eta ez dakit zuzenean ezin dugu hola esan, baina egia da, osasun mentalean argi eta garbi ikusten dugu arazo, asko handitu direla arazoak, lehen ez genituenak ikusten eta gaur egun ikusten ditugunak, eguneroko lanean, ez? Eta hor, bueno, ba, zerbait ere egongo da, ez? Ziur, baietz, Lierni, zerbait gehitzeko horren ingurun? Bai, erabat ados Mirenekin. Eta horri gehitu nahiko nioke ere, nolabaiteko gurasoen beldurrak sartzen diala hor askotan, ez? Mugikorra emango diegu kontrolpean izateko Mirenek esan duen bezala, eta interesgarria izango zan ere, ikustea gure beldurrak non dauden, eh? Duintasun guztiarekin, ez? Gazteleraz amabilidad esaten dan hitz eder horrekin, baina bai aztertzea helduaren gurasoon, beldurra, ba, nun dagon, ez? Eta zertarako ematen diegun mugikor hori. Bai. Bai, zeinei begira doan mugikor emate hori, ez? Gehiago nerabe gazte edo ume horrentzat edo helduarentzat da, ez? Emate hori hor. Ez hor kontzientzia hartzen dugunean edo konturatzen garen, esan duzunen, ez? Inongo erruduntasunik gabe, baino bai kontzientzia hori hartuz, ez, hor aldaketa handia dago, ja, ez? Bestela askotan. Gurea da gehiago. Bai. Beraiena baino. Eta orain, zuek ja, ba, bi mugimendutan sartuta zaudete, mugimendu bakar batean ere osatzen nahi dela eta indarra handia hartzen nahi dela. Altxa burua Gipuzkoa. Hori da, ze esango zenieke orain hasi berriak dien batzuri, ez? Altxa burua herrian orain lehenengo aldiz sortzen nahi diena bi hiru guraso dia. <laughs> Nola animatu edo zer esango zenieketen? Ez da erresa, eh? Ez esan, ongi etorri Matrixera. <laughs> Bai. Oso ona. Ongi etorri, bueno, eta lasai hartzeko, ez? Lasai hartzeko bidea, pixka luzea da, ez guk, aldaketak ez ditugulako egin nahi, ez? Baina inguruneak, ba, batzutan, oztopatu egiten ditu kakotxen artean, hori horrela izan dadin. Orduan, bueno, bai lasaitasuna, pazientzia, duintasuna, norberarekiko niretzat da oso garrantzitsua askotan, amorru handia sentitzen dugulako, ez? Aurrera pauso egin eta ezin, ez? Ezin, ba, zuzendaritzarekin, eskolako zuzendaritzarekin, ba, arazoak daudelako, edo udaletxearekin, edo talde bertan, bueno, ba, batzutan, bueno, azkenean talde baten partaide izatea, ba, Igeldoko montaña suiza bezala da, ez? <laughs> Ba, hor ere gorabehera handiak daude. Orduan, ba, hoi, pazientzia eta duintasuna. Ez dakit, Miren, zuk. Bai, erabat ados. Baina, bueno, positibo izateko, gauzak lortzen joten garela, eta batez ere olatu bat badatorrela, badirudi, ez, ingurunean, gizartean, eztabaida hor dago, eta nahiz eta, bueno, bide luzea izan, fondoko karrera bat, zergatik askotan burrukan hasten zea, eta paretan kontra golpek ematen dituzunen nekatu egiten zea, ez, eta <laughs> bertan bera uzten duzu, orduan mantentzeko, ba, jarrai dezatela, taldeak badaudela eta, bueno, ba, laguntzeko prest, beti, ba, bidea ja hasita dagoen tokietan, ba, adibidea daukazu eta horrek lagundu egiten du pixka bat, ba, aurrera ze norabide, eraman jakiteko eta, bueno, ba, hor gaudela, <laughs> laguntzeko prest. Bai, gainera niretzako, bai, niri gustatuko litzaidake esatea eta ama bezala, eskerrak mugimendu hau eman dan, ez? Ze mugimendu honek ekarriko du beste mugimendu handi bat, esan duzuen olatu hori, eta gauza asko aldatuko dira hemendik denbora batera, orain iruditzen zaizkigunak oso zailak dienak, baina izan dela zuei esker. Eta ze polita, ze normalen oso mugimendu gutxi ikusten dira herritik, jaiotzen dienak, ez? Eta goikaldea hainbeste moitu dezaketenak. Orduan, eskerrak, ja, gizartean berriro, ez? Olatutxoak moitzen hasi geala, olatutxo hau behingoz, ez? Gure txiki ta nerabeak, laguntzeko, eta gurasoengandik datorrela, ez? Niretzako hori da, badauka konotazio desberdin bat beste mugimenduetatik. Orduan, eskerrik asko ze olatu hau etorriko zaie oso ondo, ba beste askori oraindikan olatu hortan sartu ez dianak, ez? Eta bide zail hori zuek egin duzue alderdi batetikan orduan, ba, mila esker ze askorentzako gero errexa izango da, oraintzako zuentzako oso zaila izan dan guzti hori. Bai, ikaragarri gaina nabarmentzekoa da baita ere, ez? Ba, bueno, pentsamendu oso ezberdinak dituzten pertsonak biltzen dituen mugimendu bat Bai, dela. errealitate oso ezberdina, eta bizitza ezagutzen ez ezberdina. diren pertsonak ere bat egin dutela. Bai. Lehen aipatu du Altxa Burua Gipuzkoak, bueno, 30 udalerri baino gehiago daude bertan, 1000 familia baino gehiagotaz hitz egiten ari gara, elkar ezagutzen ez zirenak eta bat egin dutenak beraien txikien ongizateagatik. Bai. Nik uste dut zuk esan duzun Bai, bezala, hor hori da. azpimarra jarri beharko genukela, oso mugimendu, berezia eta aberasgarria, delako nere iritzipean behintzat. Eta ibilbide horretan, ez dakit, zerbait nabarmenduko zenukete, adibidez gogoan dut, Altxa Burua Tolosan egin zenuten, pegatinen, dinamika hori, zerbait azpimarratuko zenukete zuek, ibilbide honetan agian baliagarria izan daitekena beste talde batzuentzako? <laughs> Pegatinaren asuntoa oso interesgarria da, gainez orain, Malagan ere, martxan jarri dute. Eta Gipuzkoa zuan, eh? Zumaian, Bai, baina, bai. Urretxun ere, Urretxun ere, Urretxun ere, orduan bai, mikrofonoa bai. zuretzat. <laughs> Urretxun ere, Urretxun ere. Eta orduan, ba, ikustea, ez? Hori, eta gainez, kafe, kakotxen artean berriro tuntun batetik atera zan, ez? Nere kide batek esan zuen, ostras, ba, hau, ez? Eta batez ere zan bi kontugatik egin gendun, bat, bururatu zitzaigun. Pixka bat lehenoko baloreak sustatzeko, ez? Eta gero bestetikan, nolabaiteko, guraso gure beldur horiei, zuzendutako pegatina da, ez? Askotan kazetariak etortzen zaizkigu galdezka, eta zenbat sartu dira, ez, eske, ez da hori, Da kasi gurason kontentzio lan bat. Bai, Umeak ez du behar, ez baldin bada urgentzia handi bat esango genuken edo galdu egin dalako edo ez dauka beharrik, ez? Baina baita gurasoa lasai gelditzeko zerbait gertatzen baldin bada,. 15 denda ditula, 27 denda ditula, hortarako, bezala, ez? Hori da, eta sarea, nolabait, sarea hor sortzen da. Eta horren beste oztopo buruhauste eta abarren artean, ez? Nolabait hausnarketa bat egite aldera, pena merezi du. Borroka guzti honek pena merezi du. Nik uste baietz. Noski baietz, horregatik gaude hemen. Helburua argi dagolako zein dan, gure txikiak guretzako dira dauzkagun altxorrik handiena eta beraien ongizatea nahi dugu eta iruditzen zaigu hemen gaudenoi, oso gai garrantzitsua dala horretarako, ez? Eta orduan kostala kosta, saiatu egingo gea, ez dakigu zer lortuko dugun, baina noski baietz. Aldaketa horretan askotan, ez, fokoa jartzen dugu txikiarengan, baino helduok ere badugu zer hausnartu, ez da? Bai, asko. Gainera badakigu adibide garela danerako, eta askotan igual zaila da lan hontan hastea, zatik zure buruari begiratzen diozunean konturatzen zea, zuk ere lan asko daukazula egiteko, ez? Orduan, Funtsezkoa, bide lagun eta eredu izatea. Bai, beharrezkoa da berriro ere begirada gugan jartzea, ez? Askotan, momentu askotan, zentratzen gea, beraiengan eta nun gauden ahaztu egite zaigu. Eta horrek batzutan esan dut, ai, kakazarra, gu, helduok, ez? Foko hori, begirada hori, haiengan jartzen dugu hainbeste aldiz, nekatuta daudela, askotan etxean, ez? Gaur galdetu diate, noa zoaz, eta azaldu direna, jo, ya estamos. Berriro. Berriro gai honekin, ez? Baina bai egia da, gero esaten dutela, bueno, nerabea izan naiz, momentu batzutan, eta gaztetasun hortan ere galdu egin naiz, eta berriro ere nere gurasoek emandako oinarri sendo horrengatikan berriro ere bideratu naiz, ez? Nik uste dut horregatik ere, dala mugimendu hau interesgarria, ez? Askotan pentsatzen den nere seme alabak, nere gazteak, ez? Etxeko gazteak, momentu batean galduta daudenean esango dutela, ostras, etxean hau eman diate eta brum, berriro ere. Jo, ze garrantzitsua. Ze garrantzitsua oraintxe komentatutakoa, Lierni. Eskerrik asko. Bai, eta gaina importantea da, ze, nik, seme zaharrago bat daukat, ez, eta berak jaso du, eta bera mugikorra izan du, eta guztia, eta orain berarekin hontaz hitz egitean, claro, hausnarketa oso ezberdina egiten du, eta orain eskerrak ematen dizu. Ez? Puntu batean, jo, ama, orain lagunekin TikTok kendu dugu, ze ez dugu eta behien arten erronka horiek ikustea egiten, eta jo, hor ikusten zu ez, nahiz eta orain esan duzun bezala dela, como berriro gai horrekin, baina gero era berean guk egiten badugu ez daukate beraiek hainbeste egin beharrik, ez? Eta nik uste dut helduaren helburu hori izan behar dela askotan. Ba, guk gure bide hori garbitu dezakegun guzti hori, ez? Gero beraiena tokatuko zaie, beraien garaian beste zerbait izango da, baina guk egiten baldin badegu, bi herri gutxiago dia, ez? Orduan, horregatik pena merezi du, nik uste dut burrukak beti. Bai. Oso gustora gaude solasaldi honekin, baina ixte aldera, azken mezurik bota nahi duzue. Bueno, ez dakit, borrokan hasteko duda duten edo, asmo hortan daudenei animatu alde batetik. Eta, bueno, saretzeko, guk uste dut gure indarra saretzean dagola, eta, bueno, sare hortan sartu nahi dunak, gerturatu nahi duenak, gerturatu dadila, animatu dadila, behintzat informatu dadila. Uste dut, jende askok, oraindik kontzientzia falta izan daitekela, ez? Zer, erraminta hauek, egin dezaketen kaltea ez dago oso argi, ez ikusten dut agian ez dagoela oso argi ikusten oraindik, eta erabakiak hartzeko informatu egon behar da, eta, bueno, informazioa badago, eta, bueno, informatzera animatzen ditut, gaiari buruz behintzat. Mirenek esandakoari gehituko nioke, guraso asko pentsatzen dutela, hementxe daude berriro, ez? Guraso hauek kaka ematen, eta esan nahi niena batez ere dala imperfekzioz osaturiko perfekzioa garela guraso hauek, eta imperfekzio horietatik, ikusi dugula, honek ez dula funtzionatzen, eta horregatik, aldaketa bat, egin nahi dugula. Bai, erabat. Ona, ze askotan jende asko beldurra izaten du nonbaitean sartzea, nik gaizki egiten ariko naiz, ez, eske ez, gaizki egitetik gatozen guzti horiek badakigu zer dagon, ez? Eta orduan goazen ahal dugun hori hobetzera, ez? Eta perspektiba hori uste dut aldatzea garrantzitsua dela, ze jende asko ez dela erruduntasunakin edo juzgatuko nautelako horretan ez gala sartzen, ez? Arakatzera, begiratzera, informatzera. Eta ez dela inondik inora horrelako mugimendu bat. Bai, honekin bukatuko du, alegia gauza asko daude urruntzen gaituztenak, baino ezerk ez bezala batzen gaituela. Gure txikiaren ongizatea eta aprobetxatu dezagun taldearen indarra, erronka latza dugu eta aurretik. Bitamina dosiak. Elkarrizketa entzun ondoren, bagoaz bitamina dosietara, eta zeintzun die bitamina dosiak gaur 10 jarriko ditugu hementxe, Telmo. Bai, bizkor ikusiko ditugu, xehe hemen dituzue liburuan azalduta, beraz goazen. Lehenengoa, erabilera ondo hautatu. Interakzio sozialetan eta gure arreta behar duten pertsonekin edo ekintzetan, bertan jarri atentzio guztia. Alegia, mugikorra bisteatik kanpo, datuak kendu, agian bolumena igo deiak entzuteko, zerbait garrantzitsua baldin bada entzun dezagun, baina gure atentzio guztia pertsona horretan, ekintza horretan. Bigarrena, notifikazioak kendu. Eta mugikorrak zu erabili beharrean, zuk erabili mugikorra. Hirugarrena, mugikorraren parkina sortu etxean eta bertan, ordutegi bat jarri, ez soilik gure txikiek utzi beharreko ordutegia, baizik eta guk geuk baita ere, ez, bertan uzteko gure mugikorrak bistetatik kanpo. Bai, laugarren bezala, badaude aplikazio batzuk gure denbora, ez, mugatzen dutenak. Jarri, mugatu denbora, guk ere jakiteko noraino iristen gean, zenbat erabiltzen ari geran. Beste ohitura oso osasuntsu bat izango litzateke, mugikorraren parkinean uztea mugikorra afaldu baino lehen, afaldu pantailarik gabe, lotara joan pantailarik gabe, mugikorra ez eraman eskolara eta bazkal ostean, bazkaldu ondoren, mugikorra bueltan izan. Ohitura osasuntsu honek, soilik honek ekarri du denbora erabileraren murriztea, loaren kalitatea eta kantitatea hobetzea, eskolan atentzioa hobetzea, irakaslearen jarduna eta ikasleen jarduna hobetzea, PISA informetan hobekuntzak, jarduera fisikoa hobetzea eta interakzio sozialak hobetzea. Pentsa, eta ez dugu ez legerik, ez instituziorik behar hortarako. Ondoren, purga digitala, ez? Erabiltzen ez dugun guzti hori edo sobran daukaguna, gogoratu gure garuna bete-betea daukagula bestela, egin garbiketa bat. Kendu erabiltzen ez duzun hori, aportatzen ez dagon guzti hori, garbiketak egin. Eta arrazionalizatu pantailen erabilera orokorra. Logelak eta komunak ez dira toki aproposenak, badakigu hor zer nolako kontsumoak egiten diren, amankomunean diren espazio horietan erabili eta mugikorraz ari gara, baina esan bezala, pantailen erabilera arduratsu bat egin beharko genuke heldu bezala, eta gure txikiei batez ere 0 eta 6 urte bitartetan, erabat alboratu, ez, kontsumo hori. Eta ja amaitzen joateko, izango liratezke alde batetik kalera atera noizbehinka mugikorrik gabe, ez izan beldurrik, oso lagungarria da, gure garunek nolabait eratu duten behar, mugikorraren behar artifizial horrekin mozteko. Bai, zaratatik ateratzeko. Bai, eta batez ere zuri jaiotako erabilera bat egin. Galdetu, ez, ea 5, 4 edo 3 ordu mugikorrarekin ematearen atzean zer dagoen zuri jaiotako erabilera kontziente bat, edo erabilia izaten ari garen. Bueno, ez die gutxi, Telmo? Bueno, hortxe uzten dizkizuegu. Eta aurreko solasaldian komentatu dugun bezala, bada gai potolo bat, gaia latza da, baino erantzukizuna are eta handiagoa da. Asko dugu jokoan eta hortarako elkartu gaitezen. Elkarrekin jo dezagun guzti honei erantzutera. Eta gaur bai, altxa burua. Inoiz ez bezala, altxa burua eta altxa osasuna. Nerabeen garrasia entzun duzu. Nerabezaroko osasun mentala zaintzeko podcasta. Zuzendaritza Iñaki Beraetxe. Gidoia eta aurkezpena Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga. Soinu grabaketa eta muntaiak Iñaki Beraetxe. Grafismoa eta postprodukzioa Lander Rallon eta Arantxa Konde. EITB podcasten entzun eta jarraitu dezakezu Nerabeen Garrasia. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ontaimen ekoizpena.